La Pazem, Oksitanieraren aldeko bigarren lasterkaldia Pauen hasiko da apirilaren 30ean eta maiatzaren 3an Angelun bururatuko da. Gaskoiera, Baionaldeko hizkuntza dela aldarrikatu nahi dute eta denbora berean eskerrak eman hirigune elkargoari hizkuntzaren alde zenbait urrats egin baititu. Kemen Skauzi Englet e dung Bayun ta la rival perché che ave la comunità la Pays Basque che ave riconosciuto l'Occità come lingua ufficiale della comunità d'aglo Pays Basque. Lau egunez lekukoa eskuz esku pasako da, 600 kilometra pasa eginen dituzte lasterka, Biarnoa, Pirineoa garaiak, Landesetan eta Lapurdi iparraldean barna, hizkuntza niztasuna bizitzeko moldea baita. Une langue qui fait sous de pensa, qui lui fait sous les bibes et la différence que cucare de herri important. La Pazem lasterkaldiaren kilometrak saltzen hasi dira beren webgunean, errietan laguntzaileak erne daude jadanik. La lengua que il eu part importante la maille part de la personalitat de Cadu et la bets perde la lengua que il perde la suamne. Hizkuntza nortasuna da eta galtzen bada arima galtzen dela uste dute gaskoizaleak. Pour nous c'est une initiative qui est très importante, elle est tout à fait représentative de ce qu'on voudrait voir, c'est-à-dire une initiative qui arrive à être populaire largement. La Pazem bezalako ekitaldi herrikoia sustengatzen dute hautetsiek ere, adin guztietako jendeak hiztunak edo ez biltzen baitituzte eta kontzientzia hartzea ekartzen duela eskertzen dute Oksitanieraren erakunde publikoko buruek. Gogoratu, La Pazem, Paue eta Angelu artean, gurean maiatzaren 3an igandearekin. La Pazem, Hulenga, Tatuz, Brooklyn, tranquille.